Durangoko azokak bigarren eguna duia da. Musika talde garrantzitsuen estan aurrean kola izugarriak sortzen ari dira, diskoak sinatu eta sinatu ari dira hainbat talde. Zetak, Eskakeitan edo ETS bezalako taldeen estanen aurrean jendan dana biltzen ari da. Zazkel taldeak amaitu berri du bere emanaldia, Ezpata Dantza diskoa aurkeztu zuen, behintzat zuen zatia, nola joan da emanaldia? Bueno, hasieran arazo teknikoekin, denuelako nire burua entzuten, baina, bueno, ondo. Plaza hau oso beharrezkoa da guretzako. Proposamen polita ez, Eskola Zorrozu taldearekin disko bat erdibana grabatu, eta hemen plazaratzea, elkarlana indako lan batean ez? Bai, egia esan, gu oso pozik gaude, izan dugun lanarekin, emaitzarekin, eta Aizkolak Zorrozturekin daukagun harremanarekin noski, baina gainera azpimarratu behar da oso garrantzitsua dela azkenean, taldeok elkar laguntzea, ez? Eta oso pozik gaude horrekin azkenean. Beraz, estatu kolpea bidean da? Estatu kolpea hasi da ja, oraindik ez dakite hemen dauden askok, baina hasi da ja, hasi que kontuz ibili. Diskoa kalean, datotzen hilabetetan, nondik nora ibiliko zarete? Oraindik zain gaude, ia nork deituko gaituen, baina gu estatu kolpea emango dugunez, gira handia egingo dugu. Bidean topatuko gara, eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Willis Drummond taldeak ere disko berria ekarri du azokara, eta hori aurkezten hemen ditugu Felix, Xan eta Jurgi. Pozik disko berriarekin? Oso pozik egia egan. Lehen diska egiten duguna osoki hirukotean, eta bai egitean, bai orain, bai atzo jotzean ahotsenean oso ondo pasatugu, eta badugu kriston gogoa orain kontzertuan girari hasiera emateko. Atzoko kontzertu bero izan zen ahotsenean, baino taldeak 2020an hasiko ditu benetako aurkezpenak, ez? Bilbon eta Biarritzen ariko zarete, eta emanaldi horietarako sarrera berezi batzuk ere kaleratu dituzu, ez? Hori da, oferta egiten duguna bakarrik Durangoko azokan, zedea erosiz gero, egiten dugu zedea gehi sarrera 20 eurotan, gero noski erosten alda ere sarrera bakarrik interneten bidez, bai hemen egiten dugu formula hori. Aukerarekin bi kontzertu izango dira, bat Bilbon urtarrilaren 17an eta bestea Biarritzen urtarrilaren 21an. Momentuko Euskal egin ditugu aurkezpen bakarrak, hori eta gero joango girelako kanpora, suerta daukagu berriz joatea Japoniara, Australiara eta abar, eta beraz hori, ospatzeko diskaren kaleratzea izango dira bi data hauek garrantzitsuenak. Xan, Willis Drummonden diskografia osoa hemen dago mahai gainean, baina gainera nobeda bezala, garaile gara egokituta USB batean diskografia osoa bildu duzue. Hori da, pasaden urtean DVD bat egin ginuen, eta konturatu ginen ez ginela batere modernoak, orduan aurten modernitateari ongi etorria egin diogu, eta barre egiteko erraiten du, baina disko guziak, gure diskografia guzia eta letra guzia ere aurkitzeko, zenta beti jendeak erraiten digu musikaren aldetik badugula interesa eta letraren aldetik ere, orduan hor badaukera dena ongi irakurtzeko. Bikain, diskoa hemen izango da eskuragai, sarrerak ere, eta 2020etik aurrera zuzenean berriz ere. Hori da, rock'n'rollari berriz ekingo diogu, dakigun bezala. Bidean topatzen gara, eskerrik asko. Jaken irezake, jolasean, dramak, berriak dira tramak, boltzekoa, persona ezberdin taulan eta izpiluan. Labasuk ere disko berriak kaleratu du, Gerra izena du, ahotsenean egondo arratsean eta orain hemen dago, estanean diskoa sinatzen, jendearekin egoten eta pixka zure musika proposapena zabaltzen jendeari, ez? Zemuz junda alde batetik, ahotseneako kontzertua. Nahiko ondo ia esan da, ordua esen oso potentea, baina jende peio gerturatu egin da eta gustora. Ja zen garaia hemen emakumezko rapa entzutea hotzenean. Así que, poliki-poliki. Gerra da, kaleratu duzun azkeneko diskoa hemen duko guze formato eta vinil formato ederrean ere.
Zer dakar disko honek aurreko bi hauek ez dakartena? Aurreko diskan ni naiz sotxerregina euskera hutsean zegoen, aurten egin dugu erdi eta erdi, badakin nondik natorren eta zein den nire borroka, eta egia esan da, niri gustatzen zait asko bonbo kutxa hori potentea, baina nasketa pilo egin ditugu, badago rapa salsakin, rapa dantzalarekin, regearekin, jendea dantzatzeko eta disfrutatzeko eta gerra pertsonala hori suntzitzeko, ez? Urteak atzera hasi zirenean zu rapa egiten, gero urte batzutan musikatik kanpo ibili zinen, baina itzuli zarenetik topera. Topera egun bihar, ez? Bai, urte pilo egon naiz gaizorik eta bueltan izan zen, venga, erreferente berriak sortu behar ditugu eta bultzatu behar dugu rapa, ez? Azken finean Euskal Herrian punka, roka eta euskal musika eta olakoak bai, baina raperoak beti arraroak izan gea, ez? Orduan, indar pizka bat egin behar zen eta horretarago gaude. Ez dugu barkatuko egin zenutena, indartuekin gara gureak gelarretan. Beraz, diskoa kalean, hemendik aurrera nondik nora ibiliko zara? Beitua, azokan egongo gea eta astelenean bagoaz Alemaniara. Joango gara Frankfurtera eta ja datorren urterako daukagu bira hor montauta eta ni idazketa tailerrak egiten ditut. Así que egongo gara topera. Arnaza hartu! Tipitapa! Arnaza hartu! Tipitapa! Arnaza hartu! Tipitapa!